Arratsaldeon guztioi eta ongi etorri Realearenako auditorio eder honetara. Bueno, auditorio ederra eta gainontzekoa ere bai, ikusi duzue, bertatik bertara ederki berritu edo egin dutela Realearena hau, bai zelaia, bai inguruko pasilloak eta egia esan gozatzeko moduko tokia da. Eta gaur hona ere gozatzera etorri gara, izan ere berri edo albiste benetan ederra dugulako emateko eta uste dugulako denon helburuekin bat egiten duen albistea eta ekimena dela gaur aurkezten dugun hau. Gaur hemen Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika sailaren eta Gipuzkoako Futbol Federazioaren arteko elkarlanaren emaitza aurkeztea dugu helburu. Lankidetza honi esker, lehenengoz, euskaraz eskainiko dira futbol entrenatzaile izateko ikastaroak, zehazki UEFA B eta UEFA C ikastaroak. Lehen aldia da, Europako futbol arloko erakunde gorenaren entrenatzaile ikastaroak hizkuntza gutxitu batean emango direna, ahoz zein idatziz. Eta hau euskara izango da, beraz, pozteko moduko berria da. Hau guztia noski elkarlan estu eta emankor baten emaitza izan da. Eusko Jaurlaritzaren hizkuntza politikarako sailburuordetzak 2021 urtean jarri zuen abian kirolean euskara sustatzeko plana. Eta egitasmo honen oinarri nagusienetako bat, gazteen artean euskararen erabilera modu naturalean handitzea da. Horretarako, kirol guztiak dira garrantzitsuak, baina noski, futbola beharrezko lan eremua da izan ere, gure gazterik gehienek kirol hau praktikatzen bai dute. Helburu amankomuna dute Gipuzkoako Futbol Federazioak eta Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika sailak, izan ere bien helburuen artean aurkitzen da euskara sustatzea. Esan bezala, lankidetza baten ondorengo hitzarmena da gaur aurkeztuko dena, bi erakundeak hementxe ditugu presente horretarako, eta hasteko hitza luzatu nahiko nioke Manu Diaz, Gipuzkoako Futbol Federazioko lehendakariari. Manu, nahi duzunean, zurea da hitza. Kultura eta hizkuntza politikako sailburua, Eusko Jaurlaritzako euskara sustatzeko zuzendaria, Kirol Federazioko ordezkariak, Futbol Federazioko batzarkideak, Euskal Federazioko ordezkariak, klubeko presidente, direktiboak, Gipuzkoako futbol lagunak, ongi etorriak izan denok, ekitaldi berezi honetara. Hasteko bestela gero astu egingo zait. Eskertu nahi diogu Real Sociedadi eukidaben harrera eta olako marko batekin, horrelako ekitaldia askoz politxagoa eta borobila geldituko da. Beti izan dugu Kirol Federazioko baten lana, lehiaketak antolatu eta arautzetik edo disiplina baten praktika sustatzeatik haratago doala. Horregatik, Gipuzkoako gizarteari balioa ematen dioten proiektuetan eragile aktibo izatea da gure konpromisua. Euskararen sustapena ezin zen gobernatzeko modu horretatik kanpo geratu. Are gehiago, kudeatu beharreko lehen proiektutako bat izan behar zuen. Hori dela eta, gure hizkuntzak Gipuzkoako futbolean duen egoeraren diagnostiko batekin hasi ginen eta behin hori amaituta, anbizio handiko plan bat lantzen ari gea. Euskararen sustapenarekin hasteko modurik onena, ordea, euskara egunero erabiltzen duten etorkizuneko entrenatzaile ikasketak euren ama hizkuntzan egiteko aukera ematea zen, material egokiekin. Gezurra badirudi ere, eta ez dugu harrotasunez esaten, proiektu aitzindaria da. Futbol Federazioen munduak oso berandu erantzun dio behar horri. Bai Euskadin, baita estatuan ere. Zaila da azaltzea zergatik behar esan ditugun hainbeste urte titulu ofizialak geure hizkuntzan egin ahal izateko, baina orain esan dezakegu
lehena garela. Erronka honetan, ezinbesteko babesa jaso dugu Eusko Jaurlaritzatik, eta benetan eskertzen diegu emandako laguntza. Federazioko zuzendaritza batzordeari ere eskerrak eman behar zaizkio, eta bereziki Josu Zubiari, Beñat Larrañagari eta Inigo Letamendiri honen alde lan egin dutelako. Amaitzeko, aipamen berezi bat. Orain dela 8 urte, Tolosako jokalari bati, euskalzale amorratua partido baten hil zen. Urtzi Gurrutxaga. Gure oroimenak momentu hontan, gure omenalditxoa ere, berarentzako. Eta hemendik bakarrik eskatzia klubei egiten dozuen lanarekin euskararen alde jarraitzia. Erronka oso politxa da, guk uste dugu askoz hobeto gauzak egin dezakegula arlo honetan, baina badare klub asko, direktibo pila bat, presidentiak, entrenatzaileak, arbitruak honetaz eta gurekin lantzen ari diela. Segi bide horretan eta fruituak aurkituko ditugu. Eskerrik asko denoi. Eskerrik asko zuri Diaz jauna. Esan dugun bezala gaur aurkezten den lan hitzarmen edo akordio hau denbora batzen lanean egindakoaren emaitza da. Aipatu dugu baita ere Eusko Jaurlaritzaren kirola euskara sustatzeko plana 2021-2024 egitasmoaren baitan kokatzen dela hitzarmen hau. Egitasmo honen oinarria esan bezala, eta askotan esango ditugu gauzak, ze beharrezkoa da behin eta berriz esatea, indarra har dezaten eta benetan gure egitasmoen baitan hortxe itxatxirik geratu daitezen. Euskara sustatu nahi dugu kirolean eta honetarako trebakuntza euskaraz sustatzea ezinbestekoa da. Gaur ezagutuko dugu hau nola egin daiteken horretarako giltzak eta euskarriak eskainiko zaizkigu. Eta aipatu dugun euskara sustatzeko plan honi buruzko gakoak eta aipatutako hitzarmenari buruzkoak ere azaltzeko hementxe dago gurekin Bingen Zufiria sailburua, eta berari luzatuko diot hitza. Gipuzkoako Futbol Federazioko presidentea, beste federazioetako ordezkariak, eta Gipuzkoako futbol sarea osatzen duzuen, jaun Andre eta dizkideak, arratsalde on guztioi, eta nik ere eskerrak eman nahi dizkiot Errealari toki zoragarri hau gure esku ipini duelako ekitaldi honetarako. Nik ere irakurri egingo dut, Manu. Gaur jakin dut euskara hizkuntza zaila dela eta bazpare, hobe izango da. Bai, pailo badek izan dut, hobe izango da irakurtzea. Bestela, auskalo. Gaur, aurkezten dugun ekimen hau, eta hizkuntzaren eta kirolaren ikuspuntutik oso ekimen garrantzitsua da guretzat, konturatu zaitezen planak duen garrantziaz, kirolean euskara sustatzeko plana da, gure sailetik egin eta Eusko Jaurlaritzaren gobernu batzordean onartutako plan bat. Gobernu osoarena da, nahiz eta gure sailak aurkeztu, eta bere helburua izenak dioen bezala da euskararen erabilera sustatzea kirolaren arloan. Eta kirolak hainbat modalidade ditu, hainbat disiplina ditu eta hainbat maila ditu adin guztietan, eta plangintza honek danari heldu nahi dio, baina danari batera ezin da, eta planak daukan ezaugarrietako bat da, helburu nagusia izanik kirolaren arlo guztietara euskararekin iristea, helburu nagusia da lehentasunak ipintzea. Eta lehentasunak ipintzerakoan lehenengo eta behin kirolari gazteenak hartu ditugu gure jomuga bezala, haurrak eta gazteak. Askotan esaten dugu, eta orain, hezkuntza lege bat egiten ari garela gehiagotan gainera, danok konturatzen gara hezkuntzak etxean eta batez ere ikastetxean duen garrantziaz, danetarako, baina baita hizkuntza gaitasunak hartu eta euskararen normalizaziorako ere, eta askotan esaten dugu eskolak bakarrik ezin duela. Eta eskolaz kanpo egiten diren jarduera horietara ere eraman beharra daukagula euskara sustatzeko ahalegin hori.
Batzuk suerte eduki dugu. Etxean, umetatik euskara ikasi dugu, baina eskolaren bitartez euskara familia askotera iristen ari da, eta horietako askotan ez dago euskararik. Eta haur horiek eskolaz kanpo, ez da Gipuzkoako kasu, tokirik gehienen kasua, baina Euskal Autonomia Erkidegoko beste batzuen eta bai, eskolaz kanpo euskaraz hitz egiteko dauzkaten aukerak oso mugatuak izaten dira. Eta horregatik da garrantzitsua eta da kirol plan honek daukan lehentasuna, lehenengo eta behin aurrei eta gazteei zuzentzea eta hoiengan sustatzea euskararen erabilera modu informal batean kirolaren bitartez. Kirolean euskara sustatzeko planak 4 oinarri ditu. Trebakuntza, erabilera, berrikuntza eta sustapena. Eta gaurko ekitaldi honetan trebakuntzaren arloa da jorratuko duguna. Gazteak dira euskara modu normal batean hizketan ipini nahi ditugunak, baina beharrezkoa dugu, eta orain kirolaren arlora nator, ume horientzat erreferenteak diran figurak ere euskaraz hitz egitea. Nik neure biziaz hitz egin dezaket eta seguru zuek gehienon esperientziarekin bat etarriko dela. Ni ikastolako kumea naiz, baina gure kirol irakaslea, soinketa irakaslea militar bat zen. Eta arek castellanoz hitz egiten zegoen eta gure kiroletako esperientzia naiz eta ikastola batean ikasi, gaztelaniari lotuta zegoen. Baina suerte eduki genuen, ze gure ikaskide baten aita tematu zen futbol talde bat asatu behar genuela. Eta bera bihurtu zen gure entrenatzaile eta ere guri euskaraz hitz egiten zegoen. Eta beraz, futbolean egindako lehen pauso haiek, gure kasuan, euskaraz egin genituen. Bueno, esperientzia hori da, gaur zabaltzen dugun programa honen bitartez, bultzatu nahi dugun horietako bat. Eta da, lehenengo jomuga bezala, formakuntza eskaintzea entrenatzaileei eta arbitroei beren lana euskaraz egin dezaten. Epaile horiei zer eskaini behar diegu? Batetik, modu orokorrean jasotzen duten entrenamentu hori, trebakuntza hori, gaitasun hori, euskaraz jasotzea. Eta horrekin batera, eskaini behar dizkiegu teknikak eta estrategiak beraien lanean, euskara ere sartu dezaten modu natural batean. 8 eta 18 urte bitarteko gaztei buruz ari gera, hemen aurkezten dugun plangintza honetan. Gaur banatu den txosten honetan, kiroletikek egindako honetan esaten da, 8-18 urte bitartean kirola egiten duten 10 gaztetatik 5 futbola praktikatzen dutela. Beraz, hemen pausu bat ematen badugu, kirolaren munduan pausu handi bat emango dugu. Eta horretarako behar ditugu, beste batzuen artean, entrenatzaileak eta epaileak. Baina baita ere, futbol klubetan jarduten duten beste pertsona asko, horiek ere lagunduko dutelako giro bat sortzen euskararen erabilera naturalagoa izan dadin. Eskertu nahi dut benetan, Manu, Gipuzkoako Futbol Federazioan aurkitu dugun jarrera ona eta aurkitu dugun lankidetza plan hau aurrera ateratzeko. Zuen taldea berria da federazioan, baina lehenengo momentutik adierazi zenuten euskararen aldeko jarrera hori, eta gainera sortu duzue euskara batzorde bat, eta badakit eta gaur entzun dizut, batzorde horrek dituen helburuak bat egiten dutela guk dauzkagun asmoekin eta helburuekin. Galdu egin naiz, eta irakurri egin nahi dut, eta barkatu jazu. Lehentasunetaz hitz egin dizuet, eta gaur futbolaz hitz egin dugu, baina, lehentasunak ezartzerakoan, lehenengo dira jokalari diren aurre eta gazte horiek, eta gero kirol guztietara iritsi nahiko genuke, baina aukeratu ditugu batez ere, momentu honetan fitxarik egin dauzkaten kirol modalitateak horietik hasteko. Eta baita ere, kasu batzuetan, hizkuntzaren erabilera normalagoa edo naturalagoa den zenbait kirol, errugbia, adibidez. Orduan, esan bezala, helburua da, eta lehen esan du ongi Manuk, entrenatzaileak trebatzeko erabiltzen diren UEFA B eta UEFA C ikastaroak euskaraz eskaintzea. Europako futbolaren erakundeak homologatutako titulu horiek eta ikastaro horiek euskaraz emango ditugu, eta hori lehenengo pausua baino ez da izango.
Pausu garrantzitsua, eta Manuk esan duen bezala gainera aitzindaria, ze gurea baino indartsuagoak eta errazagoak diren beste hizkuntza batzutan, ez delako oraindikan pausu hau eman. Beraz, erronka handi bat daukagu, zuk esan duzun bezala Manu, eta erronka horretan bidelagun, bidaide eta lankide izango gara eta helburu horrekin datoz gaur ona. Eskerrik asko zuen lankidetzagatik eta eskerrik asko guztioi zuen arretagatik. Arratsaldeon. Mila esker bioi. Aipatu da, hitzarmen hau sinatu aurretik lan bat egin dela, eta aurrekari hoietara joko dugu. Zer egin eta nola egin jakin ahal izateko ezinbestekoa baita lehenik eta behin egoeraren azterketa bat egitea. Nola gaude, zein da gure egoera eta hortik abiatuta ikustea zein den bidea eta hau egituratzea. Horixe egin zuen Aztikerrek eta bere lana aurkeztuko digu gaur Eki Zubiriak. Ondoren Josu Zubiak UEFA ikastaroak euskaraz emateko beharraz hitz egingo digu eta futbola euskalduntzeko bidean erabili alditugun hizkuntza estrategiei buruz baita zertzelada batzuk eskainiko dizkigu estine astorkiak. Hasteko bada, 2019an Eusko Jaurlaritzak Gipuzkoako kluben azterketa soziolinguistikoa egiteko eskatu zion Aztiker enpresari eta honetara joko dugu. Gipuzkoako futbol kluben ekosistema osatzen zuten 80 klubetatik 52 erantzun zuten garai hartan eskaini zitzaien galdetegia azterketa hau osatu ahal izateko. Hortik abiatu zen Aztiker eta oraintxe erakutsiko digu zein izan zen aurkitu zuen egoera eta nondik abiatu den egitasmo hau. Hasteko bada, Gipuzkoako futbol kluben egoera, Eki Zubiriaren eskutik. Eki Zubiria, nahi duzunean. Hementxe. Eta eskerrik asko neatortzagatik. Izarok esplikatu duen bezala, Izarok esplikatu duen bezala, Aztiker soziologia ikergunetik nator, eta orain dela 2 urte inguru, 2019 bukaeran, egin genuen ikerketa bat azalduko dizuet, labur-labur. Ikerketa bera zentratzen da Gipuzkoako futbol kluben azterketa batean, azterketa hori bera egin genuen diagnostiko bat osatzeko bai euskararen inguruan, eta baita emakume eta gizonen arteko berdintasunan inguruan ere. Zehazki hemen azalduko dizuedana da euskararen inguruan egin genuen diagnostikoa, eta, Izarok aipatu duen bezala baita ere, 80 klubekin jarri ginen harremanetan, 80 horietatik, desenteko lata eman geniela erantzuteko, eta eskerrak eman nahi dizkiogu erantzun zuten guztiei. 52 erantzun ziguten, eta funtzionamendua izan zen pixka bat, lehenengo harremanetan jarri ginen beraiekin, esplikatu genien ordezkari bat behar genula galderak erantzuteko, eta klubek ordezkari horrek eman zituen bere klubaren inguruko beharrezko datu guztiak. Orduan, egin ditugun emaitzak edo ateatzen dian emaitzak 52 klub horien erantzunetatik azaltzen dira, eta faltako liake beste klub kopuru bat, baina, daukagunarekin egin genuen aurrera. Hor, ikusiko duzue, datuak, hor baituzue aurrean baita ere txostenean, eta jungo gara pixka bat, azaltzen aterazien emaitzak. Euskararen inguruan egin genituen galderetan, zentratzen ginen batetik jokalarietan, klub horrek dituen jokalarietan, galdetuz jokalari horiek ze hizkuntza gaitasun daukaten, ze erabilera egite duten euskararena bai beraien artean, eta baita ere entrenatzaileari begira. Beste alde batetik,
galdetu genuen baita ere entrenatzaileen inguruan, hizkuntza gaitasuna, ze formazio edo ze titulazio daukaten entrenatzaileena, eta baita ere beraien arteko hizkuntza harremanan inguruan. Eta gero ja zehazki galdetzen genien baita ere klubaren inguruan zein arazo dituzten batez ere, euskararekiko ze jarrera daukaten, prest egongo liakeen pauso batzuk emateko edo ez, beharrezkoa ikusten duten eta bar. Orduan, banan-bana azalduko dizkizuet ateratzen dian emaitzak. Leno sarreran edo aipatu dezue baita ere, futbol aukeratu genula, azterketa egiteko edo kirol bezala, iruditzen zitzaigulako futbola zala eragin handiena edo jende gehien biltzen zuen kirola. Bai? Atera genitun datuen arabera, Gipuzkoako 8 eta 18 urte arteko haur eta gazteen 20%, osea 5-tik 1, dago futbol klub federatu horietako batean sartuta. Bai bereziki ikusten dana da, kopuru oso altuak diala, alebin, infantil, kadete, bitarte hortan, benjaminetan pixkat gutxiago, gaztetxuetan, eta juveniletan ere bera egiten dula. Baina, hitz egiten nahiko ginake, eragiteko esparru handi baten gainean, 5-tik 1 parte hartzen dulako kirol hortan edo klub horietan. Bai? Orduan, lehen komentatu dizuet, lehenengo kirolarien inguruan edo jokalarien inguruan galdetzen zen, agertzen zen datu importantenetako bat, eta hemen agertzen ez dana da, klubeko ordezkari horiek emate zituzten datuetan, jokalarien 80% baino gehiago elebiduna zala. Bai? Eta kapaza zala euskeraz hitz egiteko eta praktikatzeko kirol hori. Gero pasatzen baginen horren erabilerara, gaitasun 80%tik gora bada, erabilera gelditzen zen 40 inguru esaten dutenak dena edo gehiena euskeraz egiten dutela. Bai? Eta hori juten zen gainea jeisten, geroz eta helduago juten zian bezala. Gehiena benjaminek hitz egiten zuten, gero alebinek, infantilek eta bar, eta hori ikusten dezue zutabe grisian, nola di joan urteak aurrera junala, jeisten, erabilera. Gero baita ere, adinan arabera ikusten zen desberdintasuna, baina baita ere ikusten zen emakumezkoen kirola, emakumezkoen futbola eta gizonezkoen artean ere desberdintasun nabarmena zegola, eta bereziki emakumezkoen taldeak gehiago hitz egiten zutela euskeraz. Bai beraien artean eta bai entrenatzaileekin ere. Bai. Eta gero pasatzen ginen entrenatzaileen inguruan galdetzea. Dana dela, txostena bastante luzeagoa da, ikusiko duzue, edo behar baldin badizue eskuragarri dago, datu guztiak hor aurkituko dituzue, bai? Hemen laburpen bat bialtze dizuet, edo ikusten duzue. Entrenatzaileen ezaugarriei dagokionez, baita ere, ikusten zen batetik sexuaren arabera 80% baino gehiago gizonezkoa zala, eta hori baita ere emakumezkoen taldeetan erdia baino gehiago entrenatzaileak gizonezkoak ziala. Baita ere ikusten zen adinez oso jende gaztea dagola entrenatzaileen artean, 16-29 urte arteko entrenatzaileak diala erdia baino gehiago, klub horietan. Eta baita ere, iaia 3-tik 2 ez daukatela inolako titulazio ofizialik, entrenatzaile titulazio ofizialik. Hor, grisez ikusiko duzuen franja horrek erakusten du, titulu hori gabeko entrenatzaileak zenbazian, gero lehenengo maila edo lehenengo mailako titulua dakatenak 16, bigarrenekoa 9 eta hirugarrenekoak 11. Eta euskerari dagokionez baita ere, pixka bat gertatzen da, jokalariekin gertatzen da fenomeno berdina, ez? Eta beste hainbat ikerketetan ere agertzen dana. Gaitasuna oso altua dela entrenatzaileen artean, 80% euskera menperatzen dula adierazizun, baino erabilera
asko jaisten zala baita ere, bai? Erdia inguruk esaten du dena edo gehiena euskeraz egiten dutela, bai beraien artean eta bai jokalariei begira. Orduan, bietan ikusten genuna zen fenomeno berdina. Erabilera oso altua zala, gaitasuna oso altua zala eta erabilera jaisten zala. Bai? Eta fenomenoa errepikatzen zen baita ere, adinean arabera. Entrenatzailea Benjaminena baldin bazan, erabilera altuagoa zen, eta hola juten zen, kategoriaz kategoria pixkanaka jaisten juvenilak arte. Orduan pixka bat fenomenoak antzekoak ikusten dira batean eta bestean. Hemen ikusten da, Benjaminen entrenatzaileen hori, 77% euskeraz egiten dula gehiena edo ia gehiena, eta ja juveniletan 40ra jaisten dela. Eta gero zentratu ginen, entrenatzaile bereziki zentratu ginen titulazio hori gabeko entrenatzailetan. Bazegolako interes bat, eta gaur hortaz hitzeitea torri geha, titulazio horien inguruan ze interes egon daitekeen edo zein dan egoera. Esan dizueten bezala leheno, entrenatzaileen ia 60% inguruk ez dauka titulaziorik, eta entrenatzaile titulu gabeko hoien ezaugarriak ere, zian gehienak 16-29 urte arteko entrenatzaileak diala, gehienak gizonak diala baita ere, eta hizkuntza gaitasuna euskera ia 80%ak kontrolatzen zula. Orduan, ikusten genuna zen, hor badagola kopuru oso altu bat, interesatua on daitekena holako titulazio bat ateratzean, eta euskera menperatzen duna, eta euskeraz ateratzeko interesa eduki dezakena. Hor datu batzuk estrapolatu genitun, entrenatzaile guztiak kontutan hartuta, 200 entrenatzailetik gora egongo liakela egoera hortan. Eta bukatzeko galdetzen genuen futbol klubek euskararekin dakaten harremanaren inguruan, bai gaur egun eta bai etorkizun hurbil batean, ze jarrera edukiko luketen pauso batzuk emateko garaian, edo ze predisposizio edukiko luketen euskararen aldeko pauso batzuk ematerako garaian. Lehenengo ezkerreko taula hortan, igual ez da guztiz ondo ikusten, baina galdetzen zen gaur egun ze hizkuntza erabiltzen duten nagusiki klubaren egunerokotasunean. Hor agertzen zen gutxi gora bera, eren batek edo hirutik batek esatezun dena edo ia dena euskeraz funtzionatzen zutela, Aigea Gipuzkoako klubetaz hitz egiten, noski. Beste eren batek esaten zuen euskeraz funtzionatzen zutela eta ez zutela beste munduko ekintzarik edo egiten. Berez naturalki euskeraz funtzionatzen zutela. Gero gorriz dagon beste zati horrek, 30%ak, saiatzen ziala egunerokoan euskeraz hitz egiten, eta bai egiten zituztela olako ekintzak ekintzetan parte hartzen zutela euskera sustatzeko. Eta gero beste multzo bat, urdina, naranja dauden bi multzo horietan, nagusiki gazteleraz egiten dutela funtzionamendua, eta ez dutela inungo ekintzarik egiten, edo ez dutela horrelako gauzetan parte hartzen. Eta aurrera begira galdetuta, etorkizun batean, preste egongo liaken sustapen plan baten edo ekintza batzutan parte hartzeko, erdiak esatezun preste egongo litzakela, eta kasi beste erdiak ezetz. Baino, hor pixka bat bi galderak gurutzatzen genitun, eta aurrera begira ekintzak egiteko preste zeuden klub gehienak, naturalki euskeraz funtzionatzen dutenak. Orduan, ekintzetan parte hartzeko prest dauden gehienak, gaur egun funtzionatzen ez dutenak euskeraz. Hor ikusten zana zan, desberdintasun hori ze. Bestela hola ikusita badirudi, erdiak nahi du eta erdiak ez, edo. Baina, bazeon holako aklarazio bat.
baita ere galdetzen genien, beraien arazo nagusiak zein dien, klub bezala. Claro, hau izan zen pandemia baino lehen, orduan orain galdetuko bagenu, igual beste arazo batzuk aipatuko zituzten, baina bueno, aipatzen zian arazo nagusiak, aipatzen zian hor zerrenda handi batetik aukeratu behar zituzten, gehienak zian ekonomiarekin lotutako arazoak, gastu asko zituztela, diru sarrera gutxi zituztela, hor oreka falta zala. Bigarrena zan entrenatzaile formatuak topatzeko arazoak zituztela, eta hirugarrena eta laugarrena baita ere instalazioekin lotutako arazoak. Orduan, bai ikusten zen baita ere, entrenatzaile formatuen gai hau bazala kluben egunerokotasunean dagoen arazo bat. Eta ja, bukatzeko, galdetu genien ekintza zehatz batzun inguruan, interesa eukiko luketen, edo interesatuko litzaieken ekintza horiek aurrera eramatea. Gehien edo interesa handiena aipatu zan ekintza, zan formazioak orokorrean diruz laguntzea. Gero bigarren ekintza gehien interesatu zitzaiena, klubean dituzten entrenatzaileei oinarrizko formazio ofiziala eta errekonozitua eskaintzea. Hori denei interesatzen zitzaien edo gehienei interesatzen zitzaien klubean dituzten entrenadorei laguntzea tituloa ateratzen. Eta bereziki, eta pixka bat berago juten baldin bagea, laugarren tokian zegoen titulo ofizial hori euskeraz atera dutenen poltsa bat edo egotea, titulo ofizial hori euskeraz ateratzeko errestasunak ematea, pixka bat hor kokatzen zian. Ikusten zana zen, hori, kluben gehiengoak interesatua zegoela olako kontuetan, orduan, ikusten genuna zen, hau baliagarria izan zitekeela erabaki batzuk hartzeako orduan. Eta besterik gabe, ez dakite ja zenbat minutu hitzein eden, 10 minutu esan ziaten hitzeiteko, baina, labur bilduz esaten genuna zen, eta hor, ondorioak pixka bat luzeago badituzue, esaten genuna zen, batetik, eragin handiko eremua zala ikusten genula, eta hori ja ikerketa egin aurretik, gu ez gara listuak hori esateko, hori ikerketa egin aurretik bagenekin, baina bai ikusten da, hori, klub hauetan, edo Gipuzkoako klubetan, adin hortakoen 20% parte hartzen dula, orduan bazala eremu bat, erabaki batzuk aurrera atera ezkero eragin handia dakatenak. Bi, aldeko baldintza batzuk daudela, batetik klubak eta entrenatzaileak euskera gaitasun handiko jendea zeukatela, eta jokalariak ere gaitasuna altua zeukatela, eta baita ere klubak prest zeudela, edo kluben gehiengoa, eta gaina klub horiek ziala egunerokotasunean euskera erabiltzen ez dutenak, horiek zeudela prestenak pauso batzuk emateko. Claro, beti ere, errestasunak jarriko balia, ez? Beti izan, gu prest gaude hau egiteko, baina errestasunak jartzen badizkiguzue. Orduan, bai ikusten genuna zen, hori, tituluen importantzia hori bazegola, gaitasuna bazegola, eta predisposizioa ere bai. Orduan, guk hemen ateratzen ditugun ondorio batzuk, asko obioak dira, edo ja bagenekizkin, baina beste batzuk, espero genuen behintzat lagungarriak izatea erabaki batzuk hartzeak orduan, eta hauxe izan da indegun lana. Orduan, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Eki, aurkezpen hau egiteagatik, hortxe duzue gaina eskuartean, aurkezpen osoa, eta beste edozein zalantza sortu ezkero ere, ziur erantzuteko moduan izango garela. Hortxe azaldu digu Ekik, egoera aztertu zutela, behar batzuk ikusi zirela hor bazeudela, futbolaren munduan, eta behar hauei aurre egiteko prest ere bazeudetela hainbat eta hainbat klub, baina horretarako baliabideak edo erraztasunak behar zirela. Horri helduta jarri da abian egitasmo hau, eta
Gipuzkoako Futbol Federazioa eta Eusko Jaurlaritzaren ibilbide honetan ateratakoa da futbola entrenatzaile ikastaroak euskeraz eman ahal izateko aukera berri hau. Lankidetza honetan Josu Zubia, entrenatzaile eskolako zuzendaria izan da asko lan egin duen pertsonetako bat, eta bera etorri zaigu gaur euskarazko UEFA ikastaro hauei buruzko xehetasunak ematera. Beraz, Josu, zuri utziko dizut orain ikastaro hauei buruzkoak emateko. Bueno, arratsaldeon, lehendabizi eskerrik asko, ona hurbildu zaeten guztioi, eta, bueno, eskerrik asko baita Realari, leku zoragarri hau usteatik. Eskerrak eman nizkion batez ere baita Oierri, idatzi honen partaide izan dalako. Azkenean, bai internazional eskola artean eta internazional Bartzelona artean lan handia egin deu, hau aurrera atzeko, eta, bueno, hemen gara pixka eta saltzeko oin arte indako bilbidea, eta gero nolabait baita, lau diapositiban bitartez, azaltuko izugu pixkate nola di joan UEFA kurtsoen ibilbidea. Bale? Niretzako gore handia da hemen zuekin artean egotea, hemen goian, eta egia esan, bueno, azkeneko urte honetan buru belarri arituko gara lanean, eskolako entrenatzaile eskolan, ez bakarri entrenatzaile eskola, baizik baitik eta Euskarako batzordea, lehendakari entrenatzaile batzordea, Aztiker ere egonda gure artean hemen lanean, Eusko Jaurlaritzarekin, azkenean nolabait jente askok hartu parte, eta bueno, honi bultzada emateko. Orduan, idatzia prestatu dugu, eta bueno, hau irakurtzera joango naiz, nik ez dut horren beste arrestasun Manu esala, gara bingen bezala, osea que bueno, aldan enean hitz egingo bet, bai? Bueno, eskolako zuzendaritzako ardura hartu gunentik, hainbat ekimen eta aldaketa bultzatu ditugu ikastorei dagokionez. Eskolaren aktibazio fase berri batekin ekin genion eta fase berri honen oinarrizko ardatzetako bat hizkuntza zen. Kontziente gara, federazioak Gipuzkoako gizartean duen ardatz egituratzailearen funtzioaz eta begirada linguistiko batetik hobekuntza prozesu erreflexibo eta sakon bat hasi genuen gure artean. Momentu horretan, konturatu ginen euskara hutzean eman behar zirela ikastaroak, eskaintzin hasi behar ginela. Klubetako errealitetara hurbildu ginen, jokalari eta entrenatzaile gazteek egunekotasun honetan dituzten hizkuntza jokaerak eta bizipenak ezagutuk asmoz, eta modu horretan aurrera begirateko proposamenak egin ahal izateko. Lehen begirada honetan ondorio garrantzitsu bat atera genuen. Argi dago, hizkuntza eta kirolan arteka lotura ukaezina dela eta biak direla beharrezko eta era berean elkar beharrezko. Bestetik, jakin badakigu kirol jarduerak euskeraz izan daitezela bermatu behar dugula instituzioetatik eta horretarako baliabide eta tresna mota ezberdinak eskaini behar ditugula. Azken hau konbentzituta eta lau haizetara ubiukatzen dugu. Herritar bezala, geure arduren artean dago eta eskubide hau bermatu behar dugu justua eta beharrezkoa baita. Federazio barruan konpromisua bakarra eta eztabaidezina zen, denok ginen norabide berberean, lehendakari, zuzendaritza, idazkaritza eta estamentu ezberdinak. Hau da, ikusi genuen gure kasuan futbolak eta honen testuinguruak ozen eskatzen zuela euskarazko ikastaro hauen hasiera eta eskaintzea. Ondoren fase berri batean txertatu ginen. Espainiako Federazioan eskaera ofiziala egin eta pausuak edota urratz ofizialak egiten hasi ginen. Eskola nazionaletik datorren materiala didaktikoa euskaratu behar izan dugu eta hemen aipatu nahi dugu Eusko Jaurlaritzak izan duen atsegintasuna eta eskuzabaltasuna. Lan ekeza izan da, baina garrantzitsua dudarik gabe. Materiala euskara izateak duen efektua eta hau errealitate izatearen pisuaz agian oraindik ez gara kontziente. Beraz eta segidan eskaintza zabaldu genuen. Futbolari lotutako estamentu ezberdinei berri eman genien eta ikastaro hauen duten garrantzia azpimarratu. Uste dugu benetan gustagarri izan dela klubentzat. Gipuzkoar futbolak beste behin erakutsi du gure hizkuntzarako duen konpromisoa dudarik gabe. Eraikitze prozesu ziragarri bat hasten da eta Gipuzkoar gizartearen onespena duelakoan gaude. Kanpora begira ere ispilu izango garela argi dugu eta eskola zein federazioari zona emango diola jakin badakigu, baina ez ditzagun helburuak urrutiratu, lan eta erronkak aurrera eta hemen darrai. Klubetako lehendakariei ere eskertzea eta ardura mezu bat helarazi nahi nieke. Alde batetik eta nagusiki hizkuntza esparruan egiten duten lanagatik. Baina beste aldetik, gaur bildu izana aprobetxatu nahiko nuke baita,
bide horretan jarrai dezatela eskatzeko eta beraien teknikoen artean ikastaro deialdi hauek ezaguetarazi eta hauen formazioan ahalegina etengabe izan dadin eskatzeko. Honela bada, berriro ere eskerrak emanez amaitu nahiko nuke hitzaldia. Manu Diaz, gure lehendakariari, eskolako zuzentzeko aukera emateagatik eta eguneko lanean bidilagun izateagatik, eskerra nola ez irakasle talde osoari, hor dazkagu banaka batzuk, izan ere ezin dezakegu izan talde hoberik hemen eskolan, eta Oier Berra entrenatzaileko batzordeko lehendakariari bere babesagatik. Baita Gipuzkoako Futbol Federazioko Euskara Batzordeari eta euren eguneroko lanagatik. Eusko Jaurlaritzari eta gaur gurekin dugun sailburu eta arduradunei. Artes enpresakoa dizkete orori eta ni eskerri beroenak zuen zabaltasuna eta gertutako jarreratik eta hizkuntza proiektu honetan parte hartu duten guztioi. Eta jarraian, hemen baldin badau, pixkat UEFako ibilbidea salduko izuet. Bai? Eta bueno, dena den, ez du ahaztu behar entrenatzaile eskolak eskaintzen duen ikastaro hauek gure lurralde historikoan ematen diren titulazio ofizial bakarrak direla. Europako UEFA nazioarteko erakundeak baliozkotzat jo eta onartutako ikastaroak dira. Eta hauen balio akademiko eta teknikoa ontzat ematen du mundu mailan entrenatzaile titular bezala aritzeko esklusibotasunaren ez baitago beste titulaziorik honelako eskumena ematen duenik. Bai? Eta horretarako prestatu dut hemen diapositiba batzuk. Hemen ikustezue entrenatzaile eskolan eman daitezken lau kurtsoak, batzuk agian ez badakizue zertzu dian, hauek ja kurtsoak dela bizpairu urtez nomenklatura hauek dakate, lehenengo nivela, bigarren nivela eta hirugarren nivela zienak, moindia UEFA C eta UEFA B egingo dute lehenengo nivela, eta gero UEFA A lehenengo bigarren nivela eta UEFA Pro baina hirugarren nivela izango litzake. Orduan, hemen UEFA C eta UEFA B dira, hemen momentuz hemen gure eskolan euskaraz emateko emango dugunak, aukera emango dugunak, UEFA C eta UEFA B. Esan beharra da, aipatu behar da, que ja UEFA C eta UEFA B tituluak ere bai hurrengo urtetik aurrera pixkat baldintzak eta gutxitu dela, hau da, UEFA C-rekin ja kadeteak arte entrenatu ahal izango duzu, eta UEFA B-rekin ohorezko regional arte hemen Gipuzkoan, lurraldeko maila altuenetarkoan. Orduan, oraingoz UEFA C eta UEFA B dia hemen euskaraz emango ditugunak, espero etorkizun batetan UEFA B hemen euskaraz egotea, baina honek esan nahi du, batez ere adin txikiakoko jendeekin eta gazteekin lan egiteko aukeran, euskarazko kurtsoak izango ditugula. Bai? Hemen, orduan, UEFA D ikastaroa helburua oinarrizko formakuntza bat ematea da. Oain ematen dugun formatua guztiz online da. Bakarrik dakate beratzi asteko kurtso bada, eta gero ja eurak dakate, ikasle dakate 6 hilabeteko praktikak. Hauek praktikak ja kurtsoa hasten dien lehenengo gunetikan, martxan kurtsoa hasten dienetikan, lehenengo gunetikan ja praktiketan adidia ikasleak, euren klubetatik, eta klubez badakate, guk hemen entrenatzaile eskolatikan laguntzen diogu, kluba aurkitzen, euren praktikak burutzeko. Eta hauek 16 urtetako berankoentzat entrenatu daiteke, hau da, kaete maila arte, eta lehen esan dizudan bezala, UEFA titulu honekin, mundu guztian entrenatu daiteke, adin honetan, UEFA zean izango litzake kadeteak arte, baina mundu guztian entrenatzeko aukera ematen dizu. Bai beste UEFA tituluak bezala eskoxe. Eta gero UEFA B-a, oinarrizko formakuntzaren bigarren atala, bigarren zati izango litzake, hemen esan digun bezala entrenatzeko aukera ematen dizu ohorezko regional mailara arte, hemen lurraldekoa, hurrengo urtetik aurrera, orduan, hor ja lehen aztik errekemen dituen datuak eta pixkak eskagarria dira, baina aipatu behar da, oin urte honetan, guk entrenatzaile eskolako buru hartu genuenetikan, jada urte bete eta 3 hilabetetan 450 ikasle berri ditugula. Ordan, ea euskeran ere olako martxa bat hartzen dugun, eta horko portzentai handi bat ere bai, euskarako kurtsuak egiten dituzten. Hemen orduan UEFA B-a 2 egunetakoa da, egun bat bideokonferentzia astelehenetan normalean, hemen oinasi gara berri hurrengo
UEFA B bat hemen Donostian, bai, eta larun batetan presentziala. Euskarazko formatua be hola izango litzake. Egun bat bideokonferentziaz eta bigarren eguna presentziala. Eta gazte mailatik, senior mailatara, jokalariak garatzeko trebetasuna. Eta lehen esan dago bezala, UEFA B honekin, mundu guztian entrenatzeko aukera emate dizu, kategoria honeiak arte. Vale? Espero deu, zuek ja aprobetxatu zemen baita, deialdi baten nahi nuke, esan dudan bezala hemen idatzean, hemen jak zaudeten lehendakariak eta zuen ikasleei, UEFA C-ko portzentai maila kopura handi badakau, ikasle kopura handi badakau, eta ea horrek aprobetxaten ditugun pixkat euskarako kurtsoetara bueltatzeko baita, datorren astetikan aurrera ja zabalduko dugu izen ATP-a, eta gutxi gora bera martxoan hasiko dugu ja euskako kurtsoekin martxan. Orduan, espero dugu, hemendikan aurrera, jake badazkagun erramentak hau harrera maramateko, eta zati handi batez Eusko Jaurlaritzaren laguntzagatik, eta baita artesek eta egin duen lan handiagatik, azkenen agente askoen lana izan da, eta nik uste horrek baita, oain erantzunean behar diogula, eta zuek baita, zuek badakazue giltza bat hor, taldeen buru zaudetenak, elkarteen buru zaudetenak, zuen ikaslenek eta animatzeko, kurtso honetan parte hartzeko. Eskerrik asko da nahi, hemen esategatik. Mila esker, Josuk azaldu digu, nola eratuko diren UEFA ikastaro hauek, eta ikastaro hauekin batera, hizkuntza estrategien inguruko ikastaroa ere eskainiko da entrenatzaile titulua lortu nahi duten gazteentzat, eta baita dagoeneko titulua duten entrenatzaileentzat ere. Beraz, hitzaldi laburren lehenengo bloke hau amaitzeko, Estine Astorkiari luzatu nahi diot hitza, bera artez askotan aipatu den enpresako euskara teknikaria da, eta hizkuntza estrategia ikastarauen diseinatzaileetako bat ere. Beraz, Estinezuke azalduko dizkiguzu pizkatxo bat ikastaro hauek nola eratuko diren, eta Josuk esan duena, gero zuen esku dago, gazteak eta hain gaztez direnak ere honetara animatzea, ez? Estine, dena zurea. Eskerrik asko izero. Arratsaldeon, denoi. Esertan hasi orduko, aipatu Eusko Jaurlaritzaren enkarguz egindako modulu honetan, hasieratik elkarlanean jardun dugula kirolean enpresako aritzekin eta Jaurlaritzako teknikariekin, eta Josu eta bere lantaldearekin ere bai, erabateko koordinazioan ibili garela. Hizkuntza estrategien modulua. Zertarako hizkuntza estrategien modulu bat entrenatzaile izateko ikastaro baten. Gaur egun, lehen aipatu du Bingenek ere, eta aipatu da, gazte heldu eta nerabe umei aisialdi euskaraz eskaintzeko gako edo puntu importanteetako bat kirola dela, guztiz esparru estrategikoa, hizkuntzaren normalkuntzarako gakoa, eta, orduan, kirol eremuko edozein erakunde, pertsona eta agentek, aparteko garrantzia hartzen dute guzti honetan. Orduan, entrenatzaile funtsezko papera hartzen dute, horregatik entrenatzaileentzako ikastaroa bereziki euskeraz, eta kirolean hizkuntza estrategia lantzeko modulu honen xede edo helburu nagusia da entrenatzailei beraiei euren eremuan euskara sustatzeko tresna gakoak eskaintzea. Bide horretatik, entrenatzaile ikasketentako zeharkako konpetentzi gisa ulertu genezake hizkuntza estrategien lanketa hau, bai. Kirol jardueran, entrenatzaile funtzioa edo rol hori hartzen dugunean, gai hauek ere gure funtzioen barne sartzeko, entrenatzaile garen horretan. Lau helburu edo lau onura nagusi edo horren bila goaz modulu honetan. Lehenengoa, kirol entrenatzaile kontzientzia hartzea, hizkuntzaren erabilean duten eraginaz. Ze garrantzi duten beraiek paper horretak. Zer bultatzen gaitu hizkuntza bat edo beste hartzera entrenamendu bat planteatzen dugunean.
zergatik aukeratzen dugu hizkuntza bat eta ez bestea. Edo zer dela eta txandakatzen ditugu. Kasualitatea alda. Ez, badakigu ez dela kasualitatea. Orduan, horretaz ohartzea, zer egiten dugun, kontzientzia hartzea. Kontzientzia hartzetik gero beste pausu batzuk emateko, gai izateko. Hizkuntza batek komunikatzeko, ideiak sortzeko eta beste hainbat konturako ere balio digu, baina komunitateak ere sortzen ditugu horrekin, eta kontziente algara ze komunitatetan gauden, edo zeinetan nahi dugun egon, edo zer raportatzen diogun hizkuntz komunitate hori. Gure entrenatzaile rol horretatik, nortasunarekin, kulturarekin lotu dezakegu. Edo kokatzen dugu gure burua entrenatzaile moduan ere hizkuntz komunitate horren barruan, kontziente gara, dena josita dagoela, ikuspegi sistemiko horren barruan gaudela. Pentsatu dugu inoiz, ze hizkuntzatan praktikatzen dugun kirola, entrenamentuak ze hizkuntzaten egiten ari garen, aldatzen ditugun, ez ditugun hizkuntzak, guzti hori lantzeko kontzientzia hartzea, behintzat, bai? Eta kirola jarduera fisikoa egin, da korputza ahaleginean jartzeaz gain, aipatu da moduen, haur eta gazten kasuan bereziki, integrazio eta ongizatea sustatzeko tresna baliagarri bat da. Hizkuntzak ere hor paper garrantzitsua hartzen du. Haur eta gazteak eroso egon daitezkeen guneak sortu ditzakegulako hizkuntzaren bidez, gehi kirolaren bidez, hizkuntza eta kirola biak batuta. Bai? Elementu integratzaile bezala ulertzen ditugulako, da biak eskutik helduta, indarra biderkatu egiten dalako. Entrenamentuetan, hizkuntza estrategia kudeatzeko, estrategia batzuk ezagutzea be bada modulu honen helburua. Testuinguru eleanitz baten bizi gara, etengabe hizkuntzak darabiltzagu, kudeatzen ditugu, batzuetan modu kontzientean, besteetan ohartu ere egin gabe, hainbatetan ezinegonak eta ere sortzen dira, deserosotasunak, egoera inkomodo xamarrak, horien aurrean, ze estrategia erabili ditzakegun, edo aukera batzuk. Eta modulo honetan, egunero sortu daitezken egoera batzuei aurre egiteko gako edo bide batzuk planteatzen ditugu. Eta horiek aplikatzen ikasi ere bai, praktikan jartzea. Taldekide guztiok ulertzen dugu euskaraz, edo denok egiten dugu, baliteke batzuentzat euskaraz jardutea ez dela erosoa, entrenatzaile moduan zer planteatu dezaket. Pentsatu aldut, akaso talde kohesiorako euskaraz jardutea ere beste plus bat izan daitekeela. Agian ez, agian bai, baina hor dago. Eta behintzat horreri buelta batzuk eman, eta aplikatzen ikasteko modulua da, horretan datza. Taldea, hizkuntza jardunaren ikuspuntutik ere aztertzea, unean uneko estrategiak aplikatzeko. Eta entrenatzailean jarri dugu fokoa bai, eta orduan jarrera eraikitzailea lantzea eta hizkuntza lidergoa sustatzea, bada modulu honen helburuetako bat. Lidergoa eraginkorra izango da, talde giroa proposa sortzen denean, kirolari guztiek beraien gaitasunak eta abilezia garatzeko aukera sentitzen dutenean, eta taldekideen arteko harremanak errespetuan da konfiantzan sortzen direnean. Eta helburu hori lortzeko, ezinbesteko izango da entrenatzaileak liderraren rol hori ulertu eta barneratzea. Lidergoaren kontzeptu horren barruan, hizkuntzaren beraren lidergoa ere txertatzen dugu. Entrenatzailea da kirol taldetako arduradun edo gidari nagusia, baina bere jokabideek erabakitzen dute edo bidea markatzen dute. Orduan, zer rol hartu eta ze garrantzi daukan entrenatzaileak hartzen dugun rol horretan. Bere rolaren zati bat da hizkuntza hautua ere. Modulua 3 bloke nagusietan banatuta dago. Alde batetik bakarka edo online egiteko atal bat, bestetik taldean online lantzeko saio sinkroniko bat, eta azkenik zuzeneko praktikak.
lehenengo blokean batez ere, oinarri teoriko eta hausnarketara bideratutako ariketak eta dinamikak daude, irakurgai eta bideo eta elementu dinamikoz osatutako materiala da, erakargarria eta behintzat horri begira sortutakoa da, erakargarri izateko eta gustora egiteko, astun ez dadin izan, eta gero taldean lantzeko, taldean batez ere, taldean lantzeko dinamikak eta edo landu daitezkeen teknika edo metodologiak aplikatu eta planteatzen dira. Eta azkenik zuzeneko praktiketan, zuzenean planteatu, ikastaroan zehar landu diren eduki teoriko edo metodologia horiek aplikatzeko aukera planteatzen da tutoretza batzukin eta gero talde osoaren feedbackarekin. Gaiak, ekarri dizkizuet hemen, ikusteko behintzat ze gai, orokorrean ze gai lantzen diren estrategia hauek jorratzeko. Eduki teoriko edo bakarkako lanketa horretan, hor ikusten dituzue hizkuntza kontzientzia, kirola eta hizkuntza elementu integratzaile gisa, entrenatzailearen rola, lidergoaren ikuspuntu horretatik, kirola eta hizkuntzaren joko zelaiak, eta komunikazioaren garrantzia kirolean. Eta taldekako saioetan, batez ere, taldeko hizkuntza konpromisoak, hizkuntza aldaketarekiko konpromisoak, beti talde ikuspegitik, eusle dinamika entrenamentuetan eta elkarrizketa elebidunak entrenamentuetan. Hortaz, modulua berez, moduluaren onura nagusia gure ustez da hizkuntza teknikari eta aholkulari ikuspuntutik bada ikastaro ofizialan txertatuta egoteak aparteko garrantzia ematen diola batetik. Entrenatzaile ikasketen barne edo parte den material bat edo eduki bat bezala ulertzen dalako. Orduan, hori da lehenengoko, uste dute, albotik edo periferian lantzeko baino, zuzenean ikastaro ofizialan bertan lantzeak ematen dion pisua eta garrantzia. Eta kirol jardunaren parte dela ulertzea hizkuntzaren kudeaketa hori ere. Entrenatzaileen egunerokotasunean hizkuntzaren ikuspegia modu natural batean txertatzea eta horretarako lagungarri izan dadin sortutako materiala da. Eta baitatutako moduan modulu honek aurreikuspena 10 bat orduko iraupena du, kontuan izan tarte bat onlinekoa badala, orduan hor malgutasunez, eta gero taldekako 3 bat orduko saioak direla, eta gero zuzeneko lanketan, hor ja librea, bakoitzak ikusten duenera, baina ordu pare bateko kontua, bai. Eta besterik ez, nire aldetik, eskerrik asko zuen arretagatik, eta animatu. Teoriari buruz aritu gara, futbol ikastaro honen inguruan, eta oraintxe ez dinek ere beste estrategia hauen ingurukoak ere azaldu dizkigu, eta oraintxe mai ingurua ospatuko edo egingo dugu. Futbol entrenatzaile ikastaroak euskaraz, oso ongi, baina gero nola txertatu euskara kirolean? Badakigu ez dela bat ere erraza, eta horretaz solasteko ona gonbidatu nahi ditut Beñat Larrañaga, hementxe dugu, Gipuzkoako Futbol Federakundako presidente ordea, Estibaliz Alkorta, euskara sustatzeko zuzendaria, Miren Dobaran, eseri nahi duzun tokian, Beñat, Miren Dobaran zen etortzekoa, baina azkenean ezin izan du, azken orduko zuzte bategatik, gustura egongo zen, badakit gainera, Miren futbolaria izandakoa dela, beraz, gustura asko egongo zen hemen, baina, ez dugu gurekin, eta Aritz Olagoik metodologiaren sortzailea. Zuek ere, parte hartu nahi bali baduzue, hementxe duzue Elena, eta berari mikrofonoa eskatu, ura nahi bali baduzue, Aritz? Eskerrik asko. Berari mikrofonoa eskatu eta parte hartu, gustora entzungo zaituztegu eta. Beñat, zu zuzendaritza taldekoa zara,
lehen aipatu da, ez? Zuzendaritza nahiko berria dela zuen da, gainera zuzendaritza taldea lanean hasi eta euskara batzorde bat sortu zenuten berdintasun batzordearekin batera. Zer zenuten buruan sartu zinetenean, ez? Eta zenekin aurkitu zineten, ez? Askotan ez da eta gauza berbera izaten, ez? Lanean hasteko gainera hori erabat, garrantzitsua izaten da, ez? Zein den egoera ikustea. Bai, nahi lizentzi txiki bat ematen badia zuen pixkat desbiratuko naiz galderatik, naiz eta hor bukatuko dudan, ez? Aipatu beharra dago, lehenengo eta behin, aurrez esan den bezala, esker mila, ez? Egun hau posible egin dezuten guztioi, baina eskarra bakarrik ez zorionak ere, ez? Nik uste hemen gauden guztio zoriontzeko moduen gaudela, 2022 urtean baldin gaude ere, eta berandu baldin bada ere, lortu degulako, ez? Eta atzera begiratu nahiko nuke pixkat, izan ere, zuzendaritza honetatik eta elkarlanean Eusko Jaurlaritzarekin egun hontara iritsi baldin bada ere, atzetik 2 urteko lana dago, ez? Bat-emate mentxa dezakegu horreixa dela. Urtebete daramagu, urtebete eta pixkat zuzendaritzan sartu ginenetik, buru belarri proiektu honetan lehenengo egunetik, baina beste urtebete lehenago ere hasita zegoen, nolabait ere hasi hau ere inda zegoen hauteskunde prozesu luze baten aurretik. Baina pixkat haratago jo nahiko nuke denboran, 2016 egin zuzen ere, Aztikarrek atera dutun datu horietako, entrenatzaile titulatu horietako bat naiz ni, eta etxe honetan egin nituen ikastaro horiek, 3 urte jarraian, lehenengo maila, bigarrena, hirugarrena, eta zoritxarrez, garai hartan gazteleraz egin behar izan dituen, ez? Baina egon zan momentu bat, azkenean zuk nun baiten izan ematen duzunean, asumitzen duzu zegoera dagoen, ez? Egon zan momentu bat, nun, azkeneko proiektuarekin batera, azkeneko urtearekin batera proiektu bat idatzi behar genuen, nun proiektu hori gero defendatu behar genuen, ez? Eta momentu batean, euskeraz egiteko aukera batik galde egin nuen. Eta ordu hartan zegoen zuzendaritzako, eskolako zuzendaritza zaharreko kideek ukatu egin zidaten eskubide hori, ez? Eta aipatu nahi eta anekdota hau, pentsatzen detalako hemen gauden askok, aurkituko ginala noizbait halako gure hizkuntza eskubidearen urraketa baten aurrean. Eta eskerrak eman nahi dizkiet, garai hartako erabaki hori hartzen zutenei, izan ere orduan landatutako hazi hortatik, nola baitere indarra mantziatelako personalki bide guzti hau egin eta erronka hau egikaritzeko, ez? Eskerrak eman nahi dizkiet, bide lagun topatu ditudan zuzendaritzako kide guztiak, lehenengo egunetik, elkartu ginean lehenengo bileratik, argi izan genulako euskerak gure zeharlerro eta gure ardatzetako bat izan martzula. Horregatik oso erresa izan da, behin zorionez zuzendaritzara iristeko aukera izan genunean, lan dinamika bat martxan jartzea, ez? Lehenengo tariko erabaki bat izatea, euskera batzorde bat sortzea, non jende bat, eta jendartean dagona, non taldetxo bat elkartuko ginen eta honi buruz hitz egiten hasiko ginen. Hauteskundetan oso garbi adierazi genuen, hainbat erronka eta hainbat konpromiso hartuko genitula eta tartean zegoen formakuntzarena. Eta aipatu dezun bezala ez euskara batzorde bakarrik, baizik eta parekidetasun batzorde bat ere. Ulertzen dugulako beste zeharlerro garrantzitsu bat izan behar dula, eta nik uste Aztikerrek egindako azterketa hartan ere eta badaude bestelako evidentzia asko ere, emakumeak gako izan zaitezketela edo zaretela ere hizkuntzaren transmisio hortan, eta datu horietan korroboratzen da erabilera altuagoa dagoela, ez? Hortaz, euskara batzorde bat badago, parekidetasun batzorde bat badago, badaukagu zuzendaritza eta zuzendari berri bat eskolan, eta 3 arteko josketa bat izan behar du. Behar ditugu entrenatzaile titulatu gehiago, behar ditu euskaldunak eta euskeraz aritu daitezela, eta era berean, eta gure erronketakoa da, emakumeek futbolean duten presentzia ere areagotu nahi dugu. Eta erronka horren inguruan gabiltza urtebete hau lanean. Azken aipamen bat, eta barkatuko jazu gehiagik luzatu baldin naiz. Aipatu behar dut ere, azkeneko urtetan federazioak bere pausoak emanak zituela gusartu horretikan ere hizkuntzaren inguruan. Eta
horren adierazle dira ere, besteak beste langilegoaren prestutasuna. Ez? Nik uste dut, beraiekin batera landu duguen plan estrategiko bat, emunekin elkarlanean egin duguna, eta hori aurrera egingo badegu, eramango badegu, eta posible baldin bada, langileek duten prestutasuna da. Ez dago zalantzarik ez azkenen pertsonak gara, ez? Edozein ekimen aurrera eramateko giltzarria garenak eta hor dago indarra, ez? Edozein ekimen aurrera eramateko. Estibalitz, eremu ez formaleko hizkuntza plangintzaren arduraduna zara, eta nola dakusazu euskara eta kirolaren arteko harremana. Beinatek argazki bat egin digu, ez? Baina nola dakusazuzuk beste ikuspuntu batetik agian, ez? Bueno, harremana oraingoz ikusten dut ez da oso estua, eta baino kompatiblea bai, erabat, ez? Ni euskara sustatzeko zuzendaritzan batez ere, ehuneko unian eremu ez formalean gabiltza, bai? Hoi da gure lan esparrua, ez? Eta horrekin esan nahi dut oso ezberdina dela beste zuzendaritzaekin alderatzen baldin badeu, ez? Gu eremu ez formalean gabiltza, ez dago ezer araututa, ez dago ezer derrigorrezkoa, ez dago hizkuntza perfilik. Orduan ez da berdina administrazio hizkuntza plan bat edo egiteko garaian, edo ez da berdina hizkuntza sisteman lan egitea. Orduan, gu hor mugitzea, orduan gu sustapenetik eta programa eta politika zehatzetatik abiatzen gea, eta beti borondatetik. Eta hau esan da, aisialdia izan da eta izango da gure erronka nagusitako bat kirola da aisialdi mundu horretan, igual eremu importantenatekoa gazten artean, ez? Eta hori nahiko garbi genuen aurreko legeldian, eta bigarren legaldi honetan erabaki genuen hori benetan heltzea, bai? Eta hori hortan nahi ginela, bere ala jarri zian gurekin harremanetan Gipuzkoako Futbol Federazioko, oraindikan plana ere diseinatzen genbintzala, eta oraindikan aurkeztu gabe, eta zer esan nahi dut horrekin, bi borondate eta indartsu topo egiten daunean, askoz errazagoa dela. Ordu nola abiatu ginen ere federazioekin, plana hasi horretik ere, bai? Eta bueno, federazioekin harremana hola izan zen, eta gure plana diseinu eta onartu genunean, garbi ikusi genuen, eta uste sailburuak ere esan dula, kirola zala, eragin barreko esparrua, bai? Baina talde kirolak ziala, igual, bere ezaugarriengatik eraginkorrenak izan zitezken hizkuntzaren aldetik, ez? Bakarkako kirolei ere eragingo dio eta egingo du, baina talde kirolazian oso importantia komunikazioaren aldetik dituen ezaugarriengatik, sortzen duen giroangatik, eta estrategia askoze gehiago landu zitezkelako, ez? Hori alde batetik, eta gero askotan, eta hemen denbora guztien entrenatzaileen figura ere oso importantia zan guretzako, erreferentia dialako gaztenentzako, eta erreferente linguistikoak ere bai, ez? Ez dinek esan duen bezala, rol aktibo eta potentia izan dezake bere egunerokotasunean. Orduan, trebakuntza da gaurko gaia, eta da planaren ardatz nagusietakoa, baina, bestelakoak eta sustapenetik ere lanian jarritu beharko deu, hizkuntza planak ere klubetan ere txertatzeko ahaleginak eta ingutugu, ez da bakarrik entrenatzaileen formakuntza, klubaren kontzientzia hartze hori eta konpromiso ere beharko litzake, da hori da pixka planaren 3-4 ardatzak, ez? Lan ildoak berera ze irekita badaude. Bai, hau da oso importantia, gutzako oso importantia da entrenatzaileen figura indartzea, behaintzako gaztentzako erreferente badalako. Beste referente pailena da, hori ere zeharka aipatu du, baina hori beste referente bada. Eta beste bat izan daitekeena era, klubetan kapitaina edo jokalari referente hori, ez? Kapitaina dakan rola ere, hau bizi rol hori aukiko balu, eta aukizeu askok, hori beste ardatzen nagusi bada, ez?
gauza asko, ez? Bai, Izan berria bai. kontutan aurrera egiteko. Trebakuntza ere aipatu duzu eta Aritzolagoi da hain zuzen ere kirol entrenamenduan euskara sustatzeko metodologiaren sortzailea. Zer dake sola labur azalduz Aritz? Bueno, nik uste dut klabe asko eman diala gaurko aurkezpen hontan. Alde batetik entrenatzailea aipatu da referentzi eta pixka bat eredu bezala. Eta, bueno, normalean kirol esparrutik, jokabide egokien esparrutik ikusten da entrenatzailea referente bezala, baina noski, Estinek aipatu duen bezala, hizkuntza aldetik ere lider hori izan daiteke, ez? Bai kirola arloan eta bai jokabide arloan liderra den bezala, euskera, eta kasu honetan hizkuntzaren ikuspegitik ere lider bilakatu daiteke. Eta kes hori da, oinarrian da, entrenatzaile euskaldunak animatzen ditugu eta gonbidatzen ditugu eta laguntza eskaintzen diegu beraien entrenamenduetan euskaraz egin dezaten. Ikasturte hasieran metodologia barruan ez dauden entrenatzaileei formazio saio bat ematen zaie, pixka bat estrategiak eta egin beharrekoak eta azaltzeko, eta bueno, bidean agertu daitezkeen zailtasunak, egoera desberdinak, bueno, horiek guztiak kudeatzeko, edo behintzat kudeatzen jakin dezaten gertatuko balira. Eta oinarrian hori da, erabilera sustatzeko entrenatzailea erreferente bezala hartuta hizkuntza arloan ere, entrenamenduetan euskaraz egitea. Gero egia da, metodologia barruan, gainera, ikasturtean zehar, 2 neurketa egiten dira, pixka bat argazki orokor bat ateratzeko. Entrenatzaile bakoitzak bere taldearen argazki orokor bat ateratzeko, erabilerari dagokionez, bere taldean dauden haur edo gazte bakoitzak, bai berarekin eta bai gainontzeko haur eta gazteekin, euskara zenbat erabiltzen duen, neurtzen du entrenatzaile bakoitzak. Erabat pertsonalizatua da orduan, ez? Bai, iruditzen zaigu azkenean, haur bakoitzak bere testu ingurua dauzkala, bere hizkuntzarekiko jarrerak, batzuk errazago egiten dute, beste batzuk gehiago kostatzen zaie, eta personalizazio hori garrantzitsua iruditzen zaigu, azken finean entrenatzaileak ulertu behar du aurraren egoera, ez? Bai, erraztasuna daukanena, eta baita ere, eta askoetan hau izaten da zailena, zailtasuna daukatenena, pixka bat, gertuago egoteko, ulerkorrago jokatzeko, eta bere bide horretan ere, horiek ere zailtasunekin bada ere, ahalik eta euskara gehien erabiltzen. Beraz horretarako formakuntza, ez, eskaintzen eduzue? Bai, ikasturte hasieran formakuntza eskaintzen da, eta gero, neurketa horiez egiteaz gain, gero guk jarraipena ere eskaintzen diogu ikasturtean zehar, 3-4 entrenamendutan izaten gera, pixka bat, hizkuntza realitatea ezagutu, entrenatzailea bere ezagutzen, eta taldearen ezaugarriak ere ezagutzen. Formakuntza, trebakuntza, borondatea, ez? Zeintzuk lirateke, ez? Azkenean euskara txertatzeko gakoak, ez? Zirutze izuela, banan-bana, bota bakoitzak bat. Galdera zaila egin dizuet gero, Zuek ere pentsatu, zuek aportatu dezakezu eta. Nahi gustatzen zait hitzeitea imaginario kolektiboaz. Nik uste dut futbola bizitu dugun gehienok, bingenek, zorionez lehenengo entrenatzaile euskaraz izan zuen, ez dakit nik uste dut askoren kasua izango dela futbola txikitatik gazteleraz egin izan dugula, ez? Ni personalki uste dut 20 urte izan dituen arte ez nula entrenatzaile euskaldun bat izan edo euskaraz egiten zidan ibintzat, ez? Hori bereiztu behar dugu, ez? Hori da. Nik uste datuak hor daude ez, jakin badakigu, baina gero akaso personalki ere erabili gutxiago egiten du. Baina imaginario kolektibo hori sortu behar dugula, ez? Imaginario kolektibo hori bada alde batetik gertuko erreferente horiek, baina gizarte mailan ere erreferenteak falta zaizkigula, erreferentzia falta zaizkigula, hiztegi bat falta zaigula, ohitura bat, kultura bat falta zaigu futbola euskaraz bizitzeko. Eta nik uste dut hori eraiki behar dugula. Eta hori dela erronka. Ados, Esti? Bai, erabat, bai. Erreferente horiek behar beharrezkoa dira. Ez bakarrik klubetatek aparte, edabidetan, beti izaten du, ez? Kirolari ospetsuenetan hor jokalari famatu batek euskara zeitia, urtebeteko plangintza, baino askoz eraginkorragoa izan daiteke, hori beti izate dugu. Olako referenteak klabea dira.
Eta, bueno, beste bat horrekin adoz, eta beste osatzeko, beste klabe bat nik uste ere taldean, klubean ere kontzientzia hartze hori eta goiti berako erabaki hori, ez? Ez da dira izan entrenatzaile huts baten erabakia edo kasualidadez etorri dalako euskaltzale bat eta bere taldean euskara zengulako, ez? Nik uste goiti berako kontzientzia hartze bat egon behar dula klubean bertan. Horretarako, bai, entrenatzaileak ezinbestekoak dira, baina zuzendaritza batzordearen erabakiak edo filosofia edo jarraitzen duen estrategia politikak bere biziko garantzia du, ez? Bai, azkenean, nik uste proiektu honetan ikusi den bezala, guztion elkarrana horrelako proiektuak aurrera ateratzeko beharrezkoa da, eta kasu honetan, euskara futbol zelaietan eta kirol eremuan gehiago erabiltzeko, klub barruko kontzientzia hori, Estibalizek esan du bezala ere, beharrezkoa da. Azken finean goitik berako lan hortan, eta betik gorakoa, nik uste bi norabidetako lana dela. Ze, adibide batzuk jartzearren, nik askotan topo egin izan dut, kirol elkartetan, kirol elkartera joan, kes metodologia abian jartzeko edo martxan jartzeko proposamena egiteko, eta askotan erantzuna, bai, euskalduna dira entrenatzaileak. Eta, bai, ondo, eta euskaraz egiten dute, nik uste hor dagoela gero salto hori, ez? Gauza bat da, entrenatzaile euskaldunak izatea, eta gero beste bat da, klub barruko antolaketa barruan, pertsona bat egotea, arduradun bat, zeina arduratuko den, entrenatzaile horiei esaten, klubaren helburuen barruan dago, hizkuntza ere, eta entrenamenduak ere, euskaraz egin nahiko genituzke, ez? Eta askotan transmisio hori, ez da erreza izaten, eta ez da erreza izaten, arrazoi askogatik. Bat, kirol elkarte gehienek hemen Gipuzkoan, zuzendaritzak bolondresak dauzkate, nahiko lan eukitze dituzte, egunerokoan, fitxa direla, eguneroko entrenamenduen antolaketa, asteburutako entrenamenduen antolaketa, orduan, denbora falta da askotan komunikazio hori betik gora eta goitik bera sortzeko. Realitate horren konstiente izan behar dugu, zenbat bolondrez dagoen atzetikan, eta ezinezkoa dela bolondrez horien gain zama guztia jartzea. Manuk hasieran aipatu du, gure erronketako bat federazioko hauteskundetara aurkeztu ginean, eta beti errepikatzen dugun zerbait da, gizarte eragile aktibo bat izateko erronka genula. Federazioaren estatutotan txapelketen kudeak eta jasotzen da, eta gutxi gehiago, ez? Baina benetan iruditzaigun federazio bezala pauso bat aurrera eman behar genula eta hainbat erronka geure egin behar genitula. Gero klubei laguntza eskaintzeko, ez? Egia da momentu honetan gehiago barrura begira gaudela barruko antolatzeko, baina epe ertain baten erronka izan behar du kanpoan dauden elkarte horiek, gure elkarte dian horiek, nola lagundu ditzakegun instituzionalizazio hortan, ez? Euskararen instituzionalizazio hortan. Bai, esan lan eskerga badago alde horretatik ere. Ez dakit norbaitek zerbait esan nahi duen, parte hartu, bai, hortxe, Elena? Bueno, lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkizuet. Esan barrizut baina nik zudu, baino zorte gehiago eukinula hemen kurtsa ateratzerakoan, bai Unai, Aritz, Josu bezalako irakasleak eukin ditulako, eta jardunean euskera desente euki genulako kurtsoan, naiz eta gehiena idatziz genuen gehiena gazteleraz izan. Eta federazioa zoriondu nahi dut, gehien bat bi gauzengatik. Gaur egun oso garrantzitsua dela iruditzen zait, hizkuntzarekiko hartzen den konpromezuagatik emango diren kurtsoengatik. Zoriondu nahi federazioa ere parekidetasunaren alde egindako emakumezkoei beka horiek ateratzeagatik. Eta futbol munduan badakigu ez behin helburua iritsita, igual relajazioa torrela edo indegu. Pixkat akuilu bezala badakizue behin baino gehiagotan esan dut. Gipuzkoan jaiotako bat edo Madriden jaiotako batek ez dakatela eskubide berreina futbol formazioan, entrenatzaile ikastaro ez gain, beste ikastaro ezberdinak, bai kirol zuzendari ikastaroak,
Big Datako ikastaroak, lesioen readaptaziorako ikastaroak, adibide asko daude. Gipuzkoan ez dakagu holakorik, badakit atezainen kurso bat egingo dezuela eta hori bai, baina bakit lan asko dela, pausuz pausu, baina badakazute hor beste akuilu bat ere aurrera begira. Bai, eta lehen Josu grafikoa azaldu dunean, aldaketa bat emanda ere formakuntzetan, eta hemen uste eta urten, urren urtetik aurrera okerrezpanago, entrenatzaile ikastaroen azkenengo maila egine baldin baduzu Madridera, joan behar da. Eta Madriden ez dut uste euskaraz egingo digutenik, ez? Hori aztertu beharko litzateke hori ere hemen nola egin dezakegun. Zalantzai gabe erronka asko ditugu, eta arnaz luzeko erronkak izango dira. Leheno aipatu dut, plan estrategiko bat aprobatu berri dugu zuzendaritza batzordean, jundan astean, euskararen plan estrategikoa, emunen elkarlanekin egin duguna, eta hor, erronka asko dauzkagu, ez? Erronka asko dauzkagu, egia zehazki hori ez daukagula jarrita partikularki, generikoan daukagula formakuntzarena, baina bai, hau pauso bat besterik ez da, oain plan estrategiko horren kudeak eta urteko kudeak eta plana diseinatzen hasteko lehenengo bilera ostiralean daukagu, eta hor etorriko zaizkigu erronka handana, ez? Argi dago gure legegintzaldiak epemuga bat badula, lankidetza hitzarmen hau epemuga hortatik haratago jarri dugu, iruditzen zaigulako ezin dula egon gauden pertsonen baitan, baizik eta esan dugun bezala zerbait instituzionala izan behar dula, eta atzetik datozenak ere erronka hori bere baitan izan behar dutela, ez? Arnaz luzeko ibilbide bada, eta holako akuiluak ongi etorriak izango dira. Beno, besterik ez dakite badagoen plazaratzeko nik uste dut dagoeneko ja zazpiterdiak ere baditugula eta amaiera ere eman beharko diogula jardunaldi honi. Bainat, zuk aipatu duzu, sailburu aipatu duela, ez? Beak lehenengo entrenatzailea euskaldun izan zuela, sorte latza izan zuela, ez? Garai horretarako, uste dut nik ere, zuk 20 urtera artetzen nuen izan entrenatzaile euskalduni, baina nik uste dut gaur egun gure seme-alabek zorionez badituztela, ez? Euskaldunak diren entrenatzaileak eta euskaraz entrenatzen dutenak, ez? Nire kasuan adibidez, nire alaba Goierri Gorrin ibiltzen da, eta euskaldun peto-petoa da bere entrenatzailea, hor bidaltzen dizkie, partiduen aurretik egitarauak denak euskeraz, pentsatzen dut berak egingo dituela, baina euskeraz eginak, euskaraz entrenatzen dute eta euskeraz bizi dute kirola. Eta euskeraz gozatzen dute kirola, eta nik uste dut hori dela denok egin nahi dugula. Euskeraz gozatu kirola, euskeraz gozatu futbola, eta gaurkoa urrats ikaragarria da horretarako, futbola entrenatzaile ikastaroak izan dagoeneko baditugu beraz, animatu daitezela entrenatzaileak, eta hartu dezatela erronka hau berea bezala, ez bakarrik Futbol Federazioak egin duzuen bezala baizik eta Gipuzkoako, hasteko behintzat Gipuzkoako futbol klub guzti-guztiak gaur hemen zaudetenak, eta gaur etortzerik izan ez dutena. Beraz, animo, erronka zuena da eta orain. Mila esker, gaurkoan hemen izateagatik, eta nahi dezuten arte.